Euskal Zentroa da Euskadin antolatzen duen odola eta hemoderibatuak egiten diren produktu guztiak. Ebakuntzerako eta osakidetza osorako. Guztiz integraturik dago osakidetzan, ospitalekin eta sare guztiarekin. Osakidetzan beste profesional guztiak hemengoak 4% baino gehiago kobratzen dute, baina lan berbera egiten dute. Eta printzipioz pesatzen dugu lan bera egiten baduzu soldata bera kobratu behar duzula. Osakidetzak ez du negoziatu nahi momentuz, sailburuarekin, Sagardiorekin hitz egin dugu, eta momentuz ez daukagu berririk. Egoera honetan plantillak aurrera jarraituko du mobilizazioekin, egun hauetan egiten ari gara manifestazioak, baina hurrengo egunetan erabakiko da zeintzu izango diren hurrengo pausoak eta berriak izango dira.